naizela hor ikusten dut txirrita, eta zein ez da harrituko gaur gizon hori ikusita. Dudarik gabe egina dio Andre Gaiari bisita, oso dotore etorri zaigu bi alkandora jantzita. Dudarik gabe egina dio Andre Gaiari bisita, oso dotore etorri zaigu bi alkandora jantzita. Puntu erantzunetan urrengoa, Aroa Arrizubieta, eta zuretzako gaia isuri gutxiko eremuak. Isuri gutxiko eremuak. Lehenengo puntua, hiri erdian askok ja ezin gidatu. Han bizi naiz eta zer behar dizut kontatu. Jada kotxearekin ezin gara sartu, neurri hauek ezingo dira serio hartu. Bigarren puntua, zureak balditu 10 urte. Amamaren kotxea hartuko genuke, guk kotxe propioa eukitzearen truke, halakorik dutenek zorte handia dute. Eta hirugarren puntua, hau da arazo hori ez duen herria. Pozik mugitzen baitu edonork gerria, ona iristea aldiz ez dugu berria. Puntu erantzun hau jartzen nolako zerria. Puntu erantzunetan urrengoa Daniel Etxeberria, eta gaia kasketa. Kasketa. Lehenengo puntua, nahi zenuena lortzen altzen txikitan. Amaren aurpegia ikusi hemendikan, naiz gogoratzen aizu oraindikan, kasketa asko hartzen baititut haunditan. Bigarren puntua, gaur egun entzuten da negar hots ugari. Eta hemen txegaude aieiadi, batzuk zentzuzko dira hori dago garbi, mundu ondo ez dago hori da nabari. Eta hirugarren eta azken puntua, gauza batzuk ez dira denboran aldatu. Denbora sarri baita bere hortan jabatu, ta historia berriz da errepikatu, aldatu nahian gera ezertazo hartu. Eta puntu erantzunetan azkenekoa, Maialen Artzaius, gaia zinea. Zinea. Eta lehenengo puntua, zinemaldiaz kanpo zinea badago.
baina ezkara joaten askoz aratago, eta prezioekin harrituta nago, joango ginake balitz hain merkexeago. Bigarren puntua, alfombra gorrian da euskal aktorea. Horrek ematen dio bere kolorea, euskaraz lan egiten haze adorea, lan gehiago egotea litzake hobea. Eta hirugarren eta azken puntua, aupa etxe bestetik pasada denbora. Bai pasatu dira 20 urtez gora, baina orduz geroztik nora goaz nora, ia beti erdara ekarri zahora. Eta 8ko txikitik 10ko txikira egingo dugu salto eta horretarako lehenengo bikotea Agin Laburu eta Aroa Arrizubieta. Honela diote zuen rolek. Zu Agin idazlea zara. Aroa ilustratzailea da. Agin idazlea da. Aroa ilustratzailea da. Agin hasita 3 bertso 10ko txikian. Astindu nahi dituzu zu kolore beltzak, margotu dizkiguzu lehenengo 4 ertzak, eta ezin ulertu aginen ezetzak, ea zer esaten dun gaur zure defentsak. Serio egia da ume txikientzat. Serio egia da ume txikientzat. Pintura tarkatzetan enezen bat gastu, ta ondoren pintzelak primeran orraztu. Umentzako dela berez ez dut aztu, eta agian naizta ni nauzun nahastu. Ulertzen ez dudanik ezin dut marraztu. Ulertzen ez dudanik ezin dut marraztu. Bazure ulermen maila gugera lekuko, jende askok ez dula ondo ulertuko. Esplikatuko dizut nik Aroa punto, naiz eta etzaitudan nik neuk juzkatuko, hau pirritxi etzaio asko gustatuko, hau pirritxi etzaio asko gustatuko. Etzaiola gustatu behar hemen Agin, zorroztuta ekarri dizkigu 4 agin.
Pentsatu behar duzu, nik egin dut berdin, abstrakzioan eta zerbait egin harin, umen sormena ere ondo gara dadin, umen sormena ere ondo gara dadin. Irakurleak ditu 12 urte, hori kontutan hartu beharko zenuke, baino ekipo ona eingo dugu guke, ze hemen soldata ona emango digute, Euskal gurasoek dena erosten baitute. Euskal gurasoek dena erosten baitute. Aberastuko gara beraz buruz buru, eurek euskara soilik baitute helburu. Nik idatzi nitzake 3 hitz inguru, zuk marraz dezakezun enago seguru, eta zerrolak aldatzen baldin baditugu, ta zerrolak aldatzen baldin baditugu. Amarreko txikian jarraitzeko, Eneko Araiztegi eta Danel Etxeberria, honela diote rolek. Zu, Eneko, gidabaimeneko aztertzailea zara. Danel azterketa egitera doan gidari gaia. Eneko gidabaimeneko aztertzailea da. Danel azterketa egitera joan den gidari gaia. Eneko hasita, 3 bertso, Amarreko txikian. Honek bate klaserik praktikatu aldu, olako arriskurik maizetzait azaldu. Bide erdin nora nahi ez nau bialdu, gaur ze pasa behar den inor ez da salbu, karnetik lortu ez da bizitzare galdu. Beraz goruntza doa kalten zerrenda, behin kurbaren botilan hartu dugu xenda. Beraz kotxea ustea zuk dezu gomenda, gaurnik aprobatzea ezinezko menda, ta eta izu frenoan ondik zapaltzen da. Frenoaren bromakin dabil goiko kotan, bi estop pasaditu dabilenez lotan. Rota ondane bueltaka zuzendu asmotan, olakorik ez detnik pasatu askotan. Ama saldu beharko dek aprobatzekotan. Baino defendatzeko badaukat oraindik,
behin bidean hasita ondo noa hemendik. Behasainen hasita kurbako hartatik. Gaztelura heldu gera ta ondo zergaitik. Google Mapsa erabiltzen nik behintzat badakit. Bai gaztelura heldu gera nola ala, bihotza ez tarriko zulon neramala. Behingo ziritsi gera gorritu zazala, aparkatu banoa hartu dio sala, zuk bizikletan segi gaur arte bezala. Emisio gutxitan ni nago nahiago, toki denetan sartu hoi gera takabo. Hemen edan daiteke sagakdo takdo, ta motoka aibeti nere hanketan dago, bigurpilen gainean gustorago nago. Eta hamarreko txikiko harik rolekin amaitzeko, Mali Aiestaran eta Maialen Hartzailuz. Zu, Mali, buru handia zara. Maialen aurra da. Mali buru handia da. Maialen aurra. Mali hasita, 3 bertso, hamarreko txikian. Lan hau beti izan da bastante kursia, horrelakoa gutxi daukat ikusia, politasun gutxitxo dut erakutsia, baino zatoz hartzazun ere igurtzia, kolpea ez da izango horren itxusia, kolpea ez da izango horren itxusia. Beti ez da igurtziz osatzen mundua, zu hurbiltzen zara ta haze apurua, korrika hasi eta hasten da gudua, olako kolpeekin gauza segurua, neri ere haunditu behar zait burua, neri ere haunditu behar zait burua. Hau aukeratu dugu zenbait nor ikasik, ta baita ere pareko 11 aur txatxik, korrik alde egiten dute aur guztiek kasik, tala ere jarraitu zenbait zen eskasik, jolas honek ez dauka bizitzaren antzik, jolas honek ez dauka bizitzaren antzik.
Amak derrigortuta irten naiz plazara, eta egia esan ez dakit zertara. Metro eta 20 naiz dut aurrbegirada, tan ere bizitzatik jakintzazu ara. Buru handia eta erraldoia zara. Buru handia eta erraldoia zara. Beste 11 bezain Beste 11 bezain tuntuna zarazu, kolpe txiki hau omen zure enbarazu. Ez dut bajarraituko korrika jotazu, etortzaiten igana egidazu kasu, ta tori maskuria probatu ezazu, ta tori maskuria probatu ezazu. Lehenengo tuntuna naizela herrita, ta gero lausengua globoa utzita. Nik ere jolasteko badaukat irrika, ta berdin zait maskuriz edota harrika. Orain ere txandada has zaitez korrika, orain ere txandada has zaitez korrika. Eta dagoeneko iritsi gara, azken ariketara, bertsolariek kopletan egin beharko dute ofiziotan 4 minutu osatu arte. Minutu bat falta denean, papera, aterako dizuet. Vale? Eta... Hola entzuten da, ezta? Vale. Bueno, kopletarako lehenengo bikotea Aroa Arrizubieta eta Eneko Araiztegi. Honela dio gaiak. Gazteluko Sega eskolan eman duzue izena, lehen saioa duzue. Gazteluko Sega eskolan eman dute izena Aroak eta Enekok, lehen saioa dute. Aroa hasita, kopletan 4 minutu osatu arte. Ideia hau ez dut kentzen, ideia hau ez dut kentzen, nabil ametsak betetzen, hau hemen integratzeko beharrezkoa ote zen. Beharrezkoa ote zen, nabil ametsak betetzen. Sega potota segarri, sega potota segarri, hartuta nabilelarri, erraminta asko baina nik ez dakizkit nun jarri. Nik ez dakizkit nun jarri, sega potota segarri. Ni arrotu zukikildu, ni arrotu zukikildu, zara nire ganantz bildu, ni bereziki ona naiz badazpada ez hurbildu. Badazpada ez hurbildu, ni arrotu zukikildu.
baini zututa nago, baini zututa nago, alturatik aratago, belarrera iristen zera, noski gaurkon errezago. Noski gaurkon errezago, baini zututa nago. Arro jarri zara tira, arro jarri zara tira, gainera goitik begira, kontuz izare bat bota behar dizut aurpegira. Behar dizut aurpegira, gainera goitik begira. Lasaiz izareak tira, lasaiz izareak tira, gazteluarrei begira, pentsatuz nengon aroa zen mendetan bizi dira. Zen mendetan bizi dira, gazteluarrei begira. Buruarekin baietza, buruarekin baietza, ez dira zarrak ez pentsa, nahi dute izan gaitezen printzea eta printzesa. Printzea eta printzesa, ez dira inzarrak ez pentsa. Ni aztertzen ari nintzen, ni aztertzen ari nintzen, gaztelun zer den aurkitzen, Gabirondo segan ona baina pelotan hasi zen. Baina pelotan hasi zen, ni aztertzen ari nintzen. Ez ote zeukan indarrik, ez ote zeukan indarrik, Felixek ere ez du txarrik, dirudienez ezaie falta, antza etzaie faltako inoiz mozteko belarrik. Inoiz mozteko belarrik, ez ote zeukan indarrik. Segakin berata gora, segakin berata gora, nola ez goazen inora, garaian garaikoa behar da ekarri desbrozadora. Ekarri desbrozadora, nola ez goazen inora. Kopletan urrengo bikotea ikusiko zenuten bezala, Maialen Hartzaius eta Agin Laburu. Zuen herrian azoka berezia egiten da. Talo postu bat jartzea erabaki duzue bertso eskolarentzat diru apur bat ateratzeko. Bertxotan xeoxer badakizue, taloak egiten ez, postua irekitzera zoazte. Hauen herrian azoka berezia egiten da. Talo postu bat jartzea erabaki dute bertso eskolarentzat dirutxo bat ateratzeko. Bertxotan zehozer badakite, taloak egiten ez, postua irekitzera doaz. Maialen hasita, kopletan 4 minutu osatu arte. Talo egiten naiz gutxi jakin eta hori den egia. Gutxienean aldatu zazu zure talo aurpegia. Gutxienean aldatu zazu zure talo aurpegia. Behar omen da urpiskat eta behar da harto irina. Konformen ere eskulanata zure esku marketina.
konformen ere eskulanata, zure esku marketina. Ala eta guztiz ez dut ikusi horrelako hainbat kasu. Nere ustetan talo jotzeko eskubigunak dauzkazu. Nere ustetan talo jotzeko eskubigunak dauzkazu. Talorpegia eta eskuak ere beraz enbarazun. Ez dut ulertzen beraz maialen zertarako deitunazun. Ez dut ulertzen beraz maialen zertarako deitunazun. Ba berritzeko behar bainuen nere ondoan eskusa. Sartu ditzagun talo barruan hauakate eta umusa. Sartu ditzagun talo barruan hauakate eta umusa. Hauakatia eta umusa orantxe hau desgrazia. Zuk nahi dezuna akaso degu guri bertsuak jartzia. Zuk nahi dezuna akaso degu guri bertsuak jartzia. Babai jarriko dizkigute eta nago estu eta larri. Agin esazu ezote duzu sagardorikan ekarri. Agin esazu ezote duzu sagardorikan ekarri. Ze esango dut, sagardo pila, ekarri dut nik ordia. Onuntz bidian dana edan da nere barrikan gordia. Onuntz bidian dana edan da nere barrikan gordia. Egia esan odola daukat oraintxe irakiteko. Mozkorra ere ezpaita ona talo batzuk egiteko. Mozkorra ere ezpaita ona talo batzuk egiteko. Beraz dirurik egongo bada bertso eskolako kajan. Egin taluak bota bertsua nik pagatuko det tajan. Egin taluak, bota bertsuak, nik pagatuko det tajan. Ez egintzazu talo guztiak nola zerain hain abila. Baina gutxinez itxurarako egintzazu borobila. Baina gutxinez itxurarako egintzazu borobila. Nola ez dezun maialen egin zuk alperreko eskerik. Bertso eskolan dena hola da, ez da itxura besterik. Bertso eskolan dena hola da, ez da itxura besterik. Eta azken ofiziorako Daniel Etxeberria eta Maili Aiestaran honela dio gaiak. Lagunak zarete, ikasturtearekin baterra erronka bat jarri diozu zuen buruei, zaldiz ibiltzen ikastea. Nola doaz klaseak? Lagunak dira Daniel eta Maili, ikasturtearekin batera erronka bat jarri die euren buruei, zaldiz ibiltzen ikastea. Nola doaz klaseak? Daniel hasita, kopletan 4 minutu osatu arte. Aukera edeja geneukan guk, egi hontan parez pare, gazteldun zaliak ia pertsonak baino jo daude.
Lagunengana joan dakoan, inkreiblea bezela, bakarrik kontatu nahi det, trostan ibili naizela. Egia esan zaldia ez da ez gu biontzakot jaba, zaldunen itxura izateko soilik ezpata falta da. Zaldi txurita haundi bat nahi dut, afizionetxen truk, ta gero hortik abiatuta, novela bat egingo dut. Zekintzea alde batera utzi, zaldia hartuz aterpe, isuri gutxiko guneetan orain ibili gaitezke. Ibil gaitezke baino justuan, ari garata danel ai, lehen bizikletan erortzen zinen, orain zaldian ere bai. Naizta amak horregatik neri botatzen didan egita, orain pixka bat hobeto gabiltz belaunekoak jajita. Bale amari zor diogu beraz, zure prakaren posea, igual honena horixe dugu ama bila etortzea. Bueno, behin zaldia hartuzkero, bidea degutarteko, arazorik izango aldegu gaztelura joateko. Joan aurretik nere begia, bota nahi nuke zaldira, zeren horiek orraztu ere egin behar omen dira. Orrazkera eta kontu hoiek nere paretik aparta, gero egin genezake bi okuli aldetik bueltaxka. Ni esateko etorri naiz gaur zure partea ez dakit, ta bueltatxo bat eman nahi nuke itxurakeriagatik. Beraz itxurakeriak zenbat garrantzitak gora bera, itxura egitera Tolosara biok jetxiko algera. Ados Tolosagoa zen eta bete dezagun saskia, ondoren nere kontu utzazu, Instagrameko argazkia. Baino atera beharko gera jada Tolosaldeatik, lasarteko pista gu biontzain baitaukagu guk oraindik. Lehen eguna zaldian eta zenolako desastrea, igual hobeda ezer baino lehen asto gainean astea. Honen bestez amaitu dira gaurko bertso puntuagarriak, txalo bero bat, Eneko, Agin, Mali, Aroa, Danel eta Maialen entzat. Gogoratu 15 egun barru urriaren 17an Asteasuko Iturriondo jatetxean izango dela finala eta afaria gaur bezala arratsaldeko 8:30 hasita. Sarrerak Iturriondo jatetxean bertan dituzue eskuragarri. Bestalde, gogorarazi nahi dizuet, Ataria irratian bueltan dela, ari naizela irratsaioa, eta datorren asteazkenean hemengo bertsoaldiak entzungo dituzuela, eta hanbunek ere
bere kanalean berandu baino lehen jarriko dizkigu, berriz bertso hauez gozatu nahi baldin baduzue. Bertsolari guantxe esan diet eta demoratxo bat emango diegu. Baina oraintxe, epaileak euren lana egin bitartean eskatuko diegu agurrak kantatzeko. Agurra eneukan preparatuta bistan ez altzait ezagun. Gero bota nahi eta Felixek ia utzi nau alargun. Eskerrik asko gaurko honetan, entzuletan ere lagun. Naizta bertxotan beti ezgeran, desio bezela jardun. Geure buruei kontra eginez, luzaro segi dezagun. Puntu eta emaitzak ditugu aitzaki, gaur hau antolatzeko aukera izaki. Asko azidan herri batekuak daki, segitoki egiten herri txiki bati. Ariketaz ariketa, irri eginez tarteka, berotu zaigu kopeta. Eskerrik asko pozik egingo, deguguk noiz baiten buelta. Egun argitan ere jatorra komentzaretela eta, omentzaretela eta. Eskerrik asko oso gustora, egon gara mai bueltan, naizta galduta iritsi garen, ailegatu naiz oin bertan, ea berriro elkartzen garen, kaleko saio libretan. Ni zuekin gogoratuko naiz, edozein errepidetan. Saioan aitu gera guztiok, haundian eta motxean, jada karneta atera deguzaldian eta kotxean. Naiz segalarizaki, ez gaituzte baki, gaur gazteluko elkartean. Berriz gustora etorriko naiz, zuek gu deitu artean. Berriz gustora etorriko naiz, zuek gu deitu artean. Zortziko haundi txiki puntuak ta kopla,
Mundua konpondu zein ezten batzuk bota, elkar laguntzen edo elkarri mokoka, ostirali iluntzean 6 lagun bertxota, oraindik martxan dago pelloren errota, oraindik martxan dago pelloren errota. Eta gehiago luzatu gabe esku hartzean dut epaileen erabakia, gaurko saioko lehen 2 bertsolariak eta beraz finaleko txartela lortu dutenak, Agin Laburu eta Maialen Artzailuz. Beraz honela geratu da urriaren 17an asteasun jokatuko den finala, Etxaun Lekue, Ekinez Apiain, Agin Laburu eta Maialen Artzailuz. Hamabost egun barri asteasuko finalean elkar ikusiko dugulakoan, eskerrik asko, eta segi, bertsoaz gozatzen.